Bueno, ba, polo gisa, nik ez nuke esango oain eh, goran gaudela, baina, bueno, eh, uste donostia azitzen ari dela eta gorantz goazela, eta gainera, eh, uste dut eh, sinergia handiak egoten eh, egon direla azkena urte hauetan e, eh, zentro teknologikoen eta unibertsitatean artean. Eta oso garrantzitsua da batez ere unibertsitatean gauden jendearentzat. Bueno, bat helburua, elburua estabilitatea izango litzateke. E, jantzat, e oso zaila da estabilitatea hau lortzea eta e, berrinkuntza berrikuntza garatzea estabilitatea gabe zinezkoa da. Orduan, uste estabilitatea izango nuke helburua eta batez bat e, ba, proiektuak edo gauzak botatzen jun eta ber lortzen ditugun eta helburu horrekin aurrera jo. Bueno, ba, ez dakit errezetarik badagoen, baina, bueno, e, nik plater nagusiak jarri konituzke ba, eguneroko lana eta batez ere esfortzua. Nik uste dut e, errezeta horrekin e, edonora edo nora zaitezkela. Eta igual gatza, igual sortea izango litzateke, ba, bat ipat sortea behar beste gauzak lortzeko. E, boltako e, laguntza batekin etorri naiz orain Donostiara, osea que netzako oso ondo daude. Eta bueno, nik uste e, gauzak horrela egin behar direla, e, saiatu behar gea e, kanpoan dauden jendea e, bueltan ekarri eta bueno, uste e, udaletxeak, e, diputazioak eta e, dauden E, beste entitate batzuk e, lortzen badute jendea erakartzen uste eta eh, asko zobeto izango ditzategela. Nire galdera izango zen, e, pentsatzea edo imaginatzea nola erabiliko dugun itxasoa e, amaika mila milioeko biztanleko planeta batian. E, ez da galdera erraza, baina bueno, itxasoa hiltzen e, ari gea eta guk e, oain e, proiektu bat dakagu e, itxasoarekin erlazionatua. Eta, bueno, gure proiektua izango litzateke itxasoak e, ematen digu energia, energia horrekin errekuperatzea. Eta, bueno, hortan ari gara bat izba. Ze esango zenioke e, gazte bati igual orain masterra bukatzen nahi dela edo tesia bukatzen nahi dala, e, Ikertza dia izan nahi duenari, ze egin beharko luke e, ikertzaien nivel bat jarraitzeko eta nola lortuko lukeen eh, estabilitate bat